Rodarik hiru daukagu. Errutina hasteko, besoa gurutze forman jarriko ditugu. Atxamarrak ondo elkartu eta erpurua gora begira jarri. Saiatu sorbalda belarrietatik aldentzen eta bularra zabaltzen. Gutxinaka erpurua bera eramango duzu eta gora berriro. Arnasketa bat egin jaizerakoan eta beste bat igotzerakoan. 10-12 errepikapen egingo ditugu, gora bera errepikapen bakarra izango litzateke. Ariketa hau amaitzerakoan sorbalda lasaitu eta borobil suabeak irudikatu. Hankak apur bat zabaldu eta oinaren punta horma horretara begira jarriko dugu. Horrela kokatuta gaudela, belauna aurrera eramango dugu eta kontrako hanka asko luzatuko dugu. Ezin da belauna tolestu. Bueltatu eta jeitzi alduzun neurrian. Luzaketa sentitzen eta pisua aurreko belaunan jartzen. Astiro itzuli eta errepikatu. Aldaka eta pelbisa alborretara jeizten. 8 errepikapen egingo ditugu alde batera eta gero aldatuko dugu. Punta horra begira, beste hanka aurrera begira. Begira behatzekin eta jeizten noa. Igo eta jeitzi eta beste hankarekin egindako errepikapen berdinak egingo ditu. Lurrean jarriko gara eta zubia egingo dugu, baina oinak horrela kokatuko ditugu, alboz. Eta hankak apur bat zabalik. Belaunak kanpora begira, besoak fuerte eta pelbisa gora darama tipur masaila astutu. Behera noa lurra ukitu eta pelbisa gora darama tipur masaila astutuz. 12-15 errepikapen egingo ditugu ipur masaila ondo aktibatu. Ondoren, lau hankan jarriko gara. Hanka bat luzatuko dugu eta aldakaren altuerara igoko dugu. Gero astiro jeitsiko dugu, behatzak lurra ukitu arte. Gora eraman eta astiro jeitsi. Hanka luzatuta sabelaldea aktibatuta eta besoak fuerte. 6-8 errepikapen hanka batekin eta 6-8 errepikapen bestearekin. Saiatu pelbis egonkor mantentzen, alboetara eskulunkatzeko edukondoak ez tolesteko. Hau bukatuta, katua egingo dugu. Bizkarra borobilduta eta atzera joango gara ipurdia aurpuetara eramanda, eskuak mugitu barik. Bizkarra borobilduta lau hankan jartzen naiz eta bizkarra